Gabon, zer moduz, hemen gauz beste eguazten gau baten, beraz poesiarentzako tartetxo bat, ego hemen, osta bere. Eta gaur, osta bere, atxera egingo dut, nire lehenengo poemetako batera, joko dut. Nik uste dut lehenengo euskeraz idatzitako lehenengo poemak izango ziren 1983 inguruan, euskal filologia hasitakoan. Eta gaur irakurriko dutena idatzi nauen 9. da. Mila bederatzireun da laurogeta hamalauko apiaren 18ko data deko. Eta, bueno, poema oso xumea da, oso goko dekotena. Niretzako beti izan da oso simbolikua, eta pentsaten dute, nire barruko zenbait gauza iraunkor adierazten dauzela. Eta baitzot, xumia da, xumetasunari eskainia, neurri baten. Eta beste barik aranoa. Iturriak. Kontu esango dut lehenago, garai harretan bizkaieraz idazten nebazela poemak. Beraz hau azikera baten bizkaieraz idatzea eta gonzan, da gero moldatu joan aizen pizkanaka batuera moldatzen, garai hartakuek. Eta horrek esan gura da batzutan apurbet kadentziari, soinua epur bat eusteko beste gauza batzuk behaldatu behar izan ebazala, baina hemen ja batuera pasatuta dago. Oin bai, iturriak. Ordituko naiz zure hankartean, ordituko naiz askatasun esneaz, ordituko naiz nire bakardadean, eta neu izango naiz nire azken unean. Edango dut bai zure irriaren estia eta guztiz moskor galduko basoan. Kurloiek dizkidate erakutziko, asetzen dituzten erreka guztiak. Laburra, xumea, eta nik uste dut nahiko argia. Ia, gustatu baiatzue, amendako zuen beste poesia pilulatxo bat. Eta datorren eguesten arte. Espero dut. Gabon, betiko lez, topa, eta hemen egongo gara datorren